Parolin eta zarambolaz aurreko txandan hiru galderetatik bi asmatu dituzue. Ikus dezagun txanda berri honetan bolada onari eusten diozue. Prez bikote, pagoaz! 2015ean aratuzte zapaturako eredu berria ezarri zen. Honek besteak beste, ohiko mozorro desfilea ordezkatzen zuen ekitaldi askotako programa zabal bat ekarri zuen. Kultura, musika, gastronomia eta aurrentzako ekintza mordoa jai esparruaren gune desberdinetan zehar banatuta antolatu zen. Adi eta Erne, indaba dastaketa bategatik, izendatu itzazue aratuzte zapatuko jai esparruaren guneak, adibidez, kale nagusia, bat bi iru erantzun berriro. Kale nagusia. Zabalguneko merkatua. Albia. Kafe antzokia. Ui, done bikendi. Ezin dut zuzen zatartu. Honako alitzateke zerrenda zuzena. Kale nagusia, Zabalguneko merkatua, Albia, done bikendi eta plaza biribila. Aze parea, jarrai dezagun. Gargantuarako opi txartel baten truke. Izendatu itzazue antzineko aratuzte bilbotarraren pertsonaiak. Adibidez, fraiskuak, bat, bi, iru, erantzun berriro. Fraiskuak. Egi. Artza. Turkoak. Monja. Momoak. Ona! Eta txandako azkenengo galderaren bila. Bilboko konpartzen txosnan pote baten truke. Zerrendatu itzazue egitarauan aurkiditzakegun jarduerak. Esate baterako, pontxe eta torrada lehiaketa. Bat bi iru erantzun berriro. Pontxe eta torrada lehiaketa. Erraldoiak eta gaiteroak. Bertsolariak. Kale animazioa. Bertoko produktuen azoka. Bertoko taldeen kontzertuak ezazpik aletan. Fanfarreak. Kukaina. Ai, neguan gauza! Erantzun okerra! Kukaina ez da aratuztetako jarduera. Ez gaude ba, itxasadarrean sartzeko! Templeu, oraindik aukera bat duzu ezuen gaitasun oro erakusteko. Urrengo txandan!